Gazta egunearekin, homendu nahi deguna e, lehen sektorea da. E, guretzako aldunditik lehen sektorea indartu egin nahi dugu, gipuzkoako produktuak sustatu nahi ditugu, eta horrelako ekitaldiak bultzatzea ba, zinbestukoa iruditzen zaigu. Gazta, gaztaia da gure gipuzkoako produktuetako ikur bat, eta kanpoan, e, maia internazionalean, gu ezagutzera maita gaitun, ba, ba onenetako bat. Idea zabal gazta da ordezkari daukaguna eta esan bezala kalitate bermatua ba, gure gure nolabait ere gure e, pertsonalitatea eta gure nortasuna ere identifikatzen duen produktu bat, ez? Gipuzkoako produktu ba, ezagunetakoa. Eta guretzako hori sustatzea eta hori bultatzea ba ezinbestekoa da esan bezala sektorearekiko apostua eta konpromisoa irmoa da. E, eta bai hartzantza, hartzaiak, ardiak, gaztak, indartu nahi ditugu eta apostu horretan ba, aldun beti izango da ba, sektorearen bide lagun. Oso garantitxua da guretzako bai kanpoa behi eta bai barrua behi da gure jendeak gazta bate osten duen momentuan zer osten duen e, ezagutzera ematea. Gazta bat ez helikagai kasu ondan oso oso kalitatea hondikoa. Gazta batek bere bagaikian atributu asko ditu, paisaiaren mantentzea gure hartzaiek egiten dute, gure kulturaren mantentzea. Azkenen, gaztak eta elikagai, Euskadi, elikagai askok eta kasu honetan bereziki diazabal gaztak egituen duen e, multifuntzio mantentze hori oso oso zabala da. Ez? Orduan horrelako ekintzek launtzein digute ezagutzera ematea e, hain gurea dan produkto bat eta produkto horri e, atributu oso konkretu batzuk erasiten. Ez? Eta er, eta horiek jendeari erakusten. Ikusten ari gara mundu mailan badagoela kontsumo oituretan paradigma aldaketa oso sakoneko bat, eta atzo bertan alimentariatik e, torre eta geroz da gehiago jende askatzen ari da, ari da benetan egiazkoak diren produktuak. Atzetik, histori bat, eta egiazko histori bat duten, dituzten produktuak. Eta ideazabal gaztak hori danak bere baitan hartzen ditu. Ideazabal herritik, ba, beti esaten dugun bezala eskerrak eman nahi dugu hartzaiei ez, azkenen guk. E, izen bat badaukegu eta izen on hori ba hartzaien eh eske, eskerrak daukegu, ez. Ordon guri herri bezala baita ere tokatzen zaigu, ni gustu Euskal Herriko herri guztiri tokatzen zaigula eitea gauzak, baina guri ba, ba ezin ba, ba esker hori adirazi eta aldanenen launtzea tokatzen zaigu. Herriko hartzaia omendu parte zaurten nahi gintun omendu Dominika bat, e, Dominika Agergarei. Iparraldeko gaztagile bat, hartzai bat, kultur gizon bat, e, urtero urtero idieza balen gaztegunen izaten genduna askorria gaztandegiko kide izanik ba, gazta saltzen, eta ba, oain hilabete batzuk ba, hile eta, eta orduan ba, bueno, idieza herriak omen bat egin nahi dio e, Dominika Agergarei, ba, pixka bat e, idiezabal herriakin izan duen lotura eta jarrerakin ba, eskerrona diraziz, ba, baita ere gaztaren mamia proiektua guk herrian martxan jarreta dukogun gaztaren mamia proiektukin ba, bete-beten e, iparraldekin daukogun harremanakin ba, bea ere ba, lotura zuzena izan laik, eta bueno, ba, herrikin beti harreman hori mantendu don pertsona bat izan dalaik. Gazta berri asidenaren denaren jaialdia da, dudari gabe, gaztagile guzia kalean dauzkatelako beren jaki oberenak. Horein ja, esan daiteke danak jazagile guziak badutela beren gazta berria eta hori or aipatzera eta goratzera joan behar gure. Gure eta mendialdeko abeltzantzaren emaitza berezia da eta mundu osoan baloratua, oso baloratua esan behar goen Kontutan iduki behar dugu ez dela e, egun bateko imaitza baizik eta amabi hilabeteko lanarena eta aurretik gure omenik beroena dudari gabe hartzain eta gaztagile hauei. Bertakoak, kanpokoak baloratzen duten neurrian baloratzen aldugu, hori galdera hori izan behar dugu ongi grabatua. Bi feritan egon gara, enbitxorrere e, egon da hor, eta, bueno, han jaso ditugun balorazioak hemen entzun meharko genduzke danok, eta askotan esaten dut jo gero, nire herrira joaten da berdineko balorazioak entzuten ditut. Ez, ez daiteke, esan nola, nola baloratzen duten. Orduen, ba, feritan entzunten, entzunten duguna, bertakoak sinistu egin behar dugu eta lehen esan duan bezala kultura egin. Hori egin behar dugu egunetan. Ez da bakarik gazta jatea, baizik eta dastatu eta kultura, kultura egin. Idia zabalgo gazta egune guretzako da oso oso berezie. Lehen da biziko negu gorritikan irten eta lehenko hila irte ere azaten dan bezala tunel baten argitasune. Gero, juntatzegea, alkartzegea hartzai pila bat ez gehan negu guztin ikusi eta hor da harremanak eta bueno, eta gero dauku aukerea basaltzeko. Ondo saltzen da, e, idea zabalgo herrie oso ondo portatzen da gurekin, aukerea ematen duzku eta jentei erakusten diu ze produktu daukun. Porki itzeten da gaztei berrie aurtengo produktua eta ia jetek ikusten do ze, zer daukun etxeetan. Eta oso egun polita izeten da.